Eta nik zuei gaur ona nator esatera. Segurazki asko esatea izango litzatekeela esatea Euskal Herria bere luze zabalean arilkatzen duen aria ezker independentista da. Zuek zarete, militanteak zarete, ezker independentistarako, ezker independentistako kideak zaretela. Pero agian gehiegi esatea da, ez zen justo izango esatea gu bakarrik egiten dugula hori. Baina nik badakit, gu gabe, herri hau ez litzatekela existituko. Nik hori badakit. Eta badakit ere bai, zuaiz txiki hoiek, eta zuek ez txiki batzuk ere, badaudela toki txarrenetan, segurazki eguzki asko ematen ez duten tokietan, segurazki ura gutxiago duten tokietan, eta hor daude, eta hoiek gugera toki txarrenetan, baldintza txarrenetan gurea bolondrez lana delako Euskal Herria zutik mantentzeko, eta prez gaude toki guztietan egoteko. Horregatik gaur, gatozona, esatera Euskal Herria, bere osotasunean, bere proiektu nazional eta herritarra ezin dela ulertu, Nafarroa bere osotasunean ulertu gabe. Ezin daitekela ulertu etorkizuna Nafarren arteko adostasunak eraiki gabe. Nafarrokoak eta Euskal Lurralde guztietakoak, guztiak metatuta egingo dugulako aurrera. Ezin dela inondik inorarez ulertu, eta gure berriz ere jatorrira etorriko naiz. Gure etorkizuna, gure arrotasuna, gure konfiantza, gure indarra dela jakitea, eta berriro esango dut, Nafarroan ongi ulertu dezaten. Nafarroa guretzat da proiektu nazionalaren ardatza, eta euskaldunontzat, nafarrontzat, aberria Euskal Herria da eta estadua Nafarroa da. Nuestra patria es Euskal Herria y nuestro estado es Navarra. Eta hori berriz esatera etorri gera ona, gora Nafarroa!